Zerrendaburu diren zinegotziak, alkategaiak, honako hauek dira. Iban Agirre Saiz, Eusko Alderdi Jeltzalea Partido Nacionalista Vasco, Nora Urriztu Arozena, Euskal Herria Bildu, María Luisa Arija Soutullo, Partido Socialista de Euskadi, Euskadiko Ezkerra, PSOE. Gehiengoaz lortzeagatik, hauteskundetan boto gehien lortu duen zerrendaburu izateagatik, Iban Agirre Saiz izango da hautatuan, edo da hautatuan. Muchas maquillas, igualmente. Ondia da, guretzako, alkate izatea. Helburu bat daukat, alkate gertu bat izan, herritarrak dauken beharrak eta komunikatu eta soluzioak eman. Eskerrak eman nahi diot nire alderdiari, nigan konfiatu durako, baita udaleko kide guzti hori, bozkatu diatenak eta bozkatu ez diatenak ere bai. Ziur nago legealdian zehar, udal talde guztiak elkarlanean jarraituko pada izango dugula. Saiatuko naiz, amesten dugun bilaguna guztion artean egin. Guk, atzo aipatu genuen bezala, jarrera ireki bat izango dugu, oposizioko kide bezala. Oposizio eraikitzaile bat egiteko asmoa badeu, elkarlanean oinarritutakoa. Eta, mahai honetan gauden guztion akordioak erdiesteko asmoarekin gatoz. Laburrean esan da, lau zutabetan oinarritu nahi dugu gure ekarpena oposizioa, erabakitzeko eskubidean aldeko lana egin nahi dugu, herritarrekin, eragileekin, udal ordezkariekin batera, Euskal Herritarrok, Euskal Herrian erabakitzeko eskubidea izan dezagun gure etorkizuna. Onak, onuragarriak, amasabila honatarrentzat, onak diren erabaki guztietan, elkarlanean aritzeko presa daude. Hor gure eskuluzea. Uste dugu adostasunetik haratago, desadostasunetatik haratago, abertzaleon arteko batasunak soilik eramango gaitula burujabetzara, beraz, etorkizuna badugu.